Botiken berrordainketa sistema uztailaren batean jarri zen martxan Bizkaia, Araba eta Gipuzkoan. Lehenengo hilabetean bertan, herritarren 2000 kexa baino gehiago jaso ziren. Lege berriaren ondorioak gehien pairatu dituzten herritarrak pentsiodunak izan dira. Adinaren ondorioz, hauek baitira botika gehien behar izaten dituztenak. Legea ezarri aurretik, pentsiodunek ez zuten gainpreziorik ordaindu behar. Orain, hilabeteko ordaindu beharreko gehienezko kopuru bat dute. 8,4 eurotik 61,08 eurora doana, beti ere dituzten diru sarreren arabera. Dena dela, legeak markatutakoa ondo aplikatzen ez dela uste dute pentsiodunen elkarteek. Bikote asko daudela, pensionistak direnak, baina soldata bat edo pentsio bat bakarrik jasotzen dutenak. Sarri askotan, persona bakoitzari kobratzen zaiola tope hori. Tope hori ezartzen zaio bikoteko bakoitzari. Eta guk uste dugu pentsio bakarra denez, pentsioa tope horrekin jarri beharko litzaiola bikotea berari. Arazoa ikusita Euskal Herriko pentsiodunen elkarteak mobilizatzen hasiak dira. Lehenengo urratsa, Jon Darpón Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuari egoera konpontzeko eskatzea izango da. Egoera honi eman diezaiola erantzun bat. Pensionisten kasuan tope hori, ordaindu beharreko tope hori izan dadila bikotearentzat, ez bikoteko bakoitzarentzat. Eta horretarako sinadura bilketa egingo dute. Ahalik eta jende gehienaren babesa lortzeko, osasun zentroen sarreretan izango dira sinadurak biltzen. Baina esan bezala, hori lehen urratsa izango da. Berriz ere kaleak hartu behar badituzte, kaleak hartuko dituztela adierazi dutelako, gauza asko baitaude kolokan. Tope horrek ez du inolako importantziarik. Hori kafetxo baten ordaina besterik ez da. Ez, familia askotan ez da kafe baten ordaina. Da benetako arazoa. Batez ere kontutan hartuta, ja lehendik 217 pensionistek konsumitzen dituzten medikazio asko ja erabat ordaindu beharrekoa direla. Eta beste gastu batzuk ere bai osasungintzaren baitan lehen doainik genuzkanak.